Uleta auzoan kale konponketa batzuk direla eta trafikoaren norabidea aldatu dute. Ana, udaleko trafiko arduradunarekin egonda, aldaketa hoien berri izateko. Adi beraz, Uleta auzoko biztanleok. Aurrera Ana. Uleta auzoa hiriaren kanpoaldean dago. Bertan 5000 biztanle inguru bizi dira. Udalak kalea konpontzea erabaki du. Ondorioz, kale batzuk itxita daude. Udaleko arduradunak plano bat eman digu eta bertan ikusi ahal izango dugu, autos zein kaletan ibili alden eta zein kaletan ezin den ibili. Txiribita kalea esaterako itxita dago, beraz, txiribita kalean ezin da autos ibili. Arronte kalea ere itxita dago, beraz, arronte kalean ere ezin da auto zibili. Karraspio kalea ere itxita dago, beraz, karraspio kalean ere ezin da auto zibili. Beste kale guztiak irekita daude, beraz, beste kale guztietan ibili alda autos. Orain trafiko guztia ertain kaletik bideratzen da. Hau da, hausotik irten nahi badugu, ertain kaletik joan behar dugu. Esate baterako, lokia kalean bizi bazara eta auzotik irten nahi baduzu, lehenengo urturi kalea hartu behar duzu. Gero trosta kalea eta azkenik ertain kalea. Dena dela, esan behar da, udalak etxerik etxe banatu dituela planoak. Beraz, ongi begiratu eta aztertu, Oitura zarrak alde batera utzita berriak ikasteko. A, ah, ia astu zait. Etxean planoa jaso ez baduzue, deitu udaleko trafiko saiera eta bereala bidaliko dizuete. Konponketa lanek iru hilabete irango dute, beno, hori esaten dute orain. Uleta uzotik, ana miru, mirutegiarentzat. zat. Mila esker, ana. Ongi aztertu planoa eta ez zaitez galdu. Eta zuek, uleta uzoko gidariok badakitzue hiru gutxienez oturak aldatu beharko dituzue. Txiribita kalea esaterako itxita dago, beraz, txiribita kalean ezin da auto zibili. Beste kale guztiak irekita daude, beraz, beste kale guztietan ibili alda autos.